Artoagaz martin da. Artoagaz pasatzen dena da gauza bat. Artoa, eioten baduzu hartu barri, esan gure dau, helduten da San Miguel ingurutan. San Miguel atira, irailaren azkenako egunetan. Eioten baduzu momentu horretan, hartoa dago orain eso, berde dago. Orduan egiten da masa bat. Eioten duzunean. Da, karo, horretarako zer egiten zen lehenko denporetan, hartoa batu barri egoanean sartzen zen labara. Ogiik egin da gero. Da, hor egiten zen, labigerrea esaten zena. Edo, beste leguetan labarrea esaten dut zio, labigerrea. Hau da, hartoa, baina erdera esaten dena, sekado artifizial. Berotasunak zikitu egiten da bat.